gauzak beste era batera egin daitezke. Kazetaritzaren guruek katastrofea iragartzen duten tokian, aukera eta borroka esparru interesgarriak ikusten dituzte beste batzuek. Amaitu ziren bide bakarrak. Eta hori hala dela frogatzeko, kortxoari barrurantz bultza eginez ireki du besapean ekarri duen ardo botila. Definitiboki, gauzak beste era batera egin daitezke. Behar ditugu baliabide ekonomiko batzuk, eta behar ditugu emaitza ekonomiko batzuk, 25 pertsona egon dadin hortara dedikatuta. Baina argia proiektuan helburua ez da urtean ez dakizu bat irabazitea. Orduan, paperaren krisia eta internet sartzeak ekarri duna eta kataklismoa eta ez dakizu, numeroietan neurtuko da. Baina helburua gehiago da banean eragitea, irautea, kalidadezko kazetaritza eta independentea itea hori danean, gertatzen ari dan guztia berez marabillosua da. Eta berez da sekulako zoria, eta da, gaur egunean medio txiki batek dauzkala baliabide hain onak medio handi batek bezala. Eta ja, teknologiak eta ekonomikoki inberdan inbertsioak ez gaitula bi mailetan kokatzen, ez da? Eta orduan gehiago pertsonen gaitasunetan dagoela gehiago jokua edo hor jokatzen dela, ez? Orduan dela talde human horrek ze gaitasun dakan bere burua antolatzeko, errealitate irakurtzeko eta lan egiteko eta pixkat egoeretara moldatzeko, eragin ahal izateko gehiago, ez? Orduan, zentzu hortan internet teknologia berriak oidena, eske hori da iaia opari bat, izan gabe lerdoak eta jakin da, hori dena zergatik asmatzen dela beti eremu militarretan eta badagoela oso kontrolatuta eta denok ez dauzkagula aukera berdinak eta horrez dela lerdoa izan behar, baina euskarazko komunikabide batek lehenago ze aukera zeukan jendearengan iristeko eta gaur egunean ze aukera daukan, potentzialidadea hasi zaigu izugarri. Segia da, informazio iturriak asko zabaldu diala medio berriekin, da orduan herritarrak informazio iturri bihurtzen diala, baina halakotan ere beti behar da gutxi gora bera, kazetaritza zen bat edo ofizio bat, azkenean, kontrastatuko dituna iturri desberdinak, emango dira forma bat eta elikatuko nahi maiztasun batekin, ez? Horregatik guk hori dena poza bizitzen dugu, iruditzen zaigula berriro dela ateak irekitze bat. Krisi urtetan, zene ez du esatea, krisi aurreko urtetako emaitzak eukitugu. Guk ez dugu hor karrakik egin. Orduan zer esplikatzen du, urte onak izan duzeanean enpresa kapitalistentzat guk ez gendula dirurik iten, oraindik ere ez dugula dirurik iten, baina leheno bezala mantentzen gehala. Orduan gu egia esan, uste dut igual mundua etorri dela gure bizi baldintzetara, baina gu ez geha muitu, orduan, konparazioan igual gure bizi baldintzak indiana da balorean igo, ez? Guk iten dugun guztia jartzen dugu lizentzia librean, jendeak lasai asko zabaldu erabilita euki bezan, eta kusaiatzen gana da, filosofia berdinarekin egiten dian lan guztik, gurean ere bilduta eukitzen. Ez euskaldun izatea gauza askotan suerte handi bada. Eta jartzen gaitu munduan gure neurrian. Eta gauden lekuan eta orduan gauzen benetazko balore bat ikustean, eta guk hor ikusten genuen. Beste bidea zein da, dena privatizatu dena, baita ideiak privatizatzea nio, dena privatizatu eta hortik aterako diogun etekinarekin, baina ze etekin aterako diogu, Eta eraberean ze beste gauza galtzen dari, eki dezakegun etekin horren ilusioan azpin. Batetik dagoen merkatuak eta dagoen euskaldun komunitateak ez duelako ematen hortik ezakizetekin emateko, beraz horrez daukagu tentazioan erortzeko arriskurik ere, eta bestetik ze galtzen dugu. Kandidatu bat jartzen dugun bakoitzean, jende batek ezagutzeko aukera galtzen dugu. Iruditzen zaigu dagoen maltzurkeririk handiena justo objektibotasun itxurarekin jutea dela. Esaten duna, guk esaten dugu adez, kazetaritza konprometitua eta implikatu egiten dugula, baina esaten dunak objektibo egiten duna berdina da, beste puntu batetik abituta. Orduan iruditzen zaigu asko zeri iruzurra handiago egiten dula beste horrek, ez da? Eta gaina esplikazioak berak eman beharko dituzkela eta ez guk, ez? Orduan guk zentzortan egin duguna izan du da gehiago,
zorroztu hortan, zer dargiak eskaintzeko daukana, ze gaidia guk jarraitzen ditugunak eta interesa daukagunak, denari ezin diogu heldu, nun eman dezakegu guretik onena, ez? Eta hoi, inungo konplexurik gabe eta poza handiakin, publikoin eta kalderatu. Eta gero saiatu eramaten, balore horiek denera praktikan jartzen, ez da? Jarraituko ditugun gaietan, baino baita ere guke iteitugun gauzetan transversalidade egotea, lotura bat egotea gai buruzkoa, gure lan egiteko modura eramatea, gauza guztietara, eta dena ahalik eta garrentasun gehienekin komunikatzea. Ez dakidana da, objektibo hitzak zer daukan positibotik. Ez dakit ze ikusten diogun neutroa edo... Eta, zentzortan konplexorik gabe, eta nik uste, geroz eta proiektu gehiago daudela igual nazioartean ere eta referente dianak eta uko iten diotenak gezur horri, ez? Kontatuko dizugu dena, egia bakarrik eta izan den bezala. Justo holako diskursoa zabaldu ditunak, askoz gehiago gertu gondu da boteretik, zentsuratik eta... Gutxi geha, orduan egiten denak bildu behar gaitu, bestela ez dugu gure bura utxiko. Hombre, matematikako izaten du, baina gero askotan bizitza ez da matematika izaten, ez da? Eta, baina harpidun batek egin zegoen alako kritika bati erantzunez, beak ere berdin esatezun, beak nahiko lukela ikusten gintula gai eta balore batzukin, zorroztu gendula asko gure hildoa, eta pixkat izan marko lukela edozein eratako euskaldunek irakurtzeko eta intereseko gaia izateko, gutxi gara gure erantzun horti juntzan, ez? Emateko dendan erosten den urbotila bat euskaldun guztik berdina erosiko duguna, ez? Eta hasita jende askok ez dugu laurik erosten iturrikoaren aldekoa galako, baina erosten dutenek edo ze erropa klase, edo ze kotxe marka, edo ze gauza erosten dugu euskaldun guztik euskaldunak galako, ez? Eta zorionez euskaldunak oso anitza geha. Orduan asko dugu gutxi ez dakiz zertan, baina triste alitzatekena bestea da, ez? Euskaldun guztik gauza berarekin gustura egotea, esan nahiko lukena da laukatu gelditzen gehala, eta zorionez, gutxi gain gutxi ere euskalduna daukagun hori mediotatik arago du, noizko batuko geha, ez? Eta jende guztiak beti bukatzen duna esaten, eta noiz elkartuko geha denok, ez? Eta elkartzeko daukagun ze hori, noiz eta gero elkartzen gehanean, zaten dugu, familian ere noiz elkartuko geha, baina elkartzen gehanean, batek besteakin ezin duen duen eseri, nugarren ez du soportatzen, eta ez dezagun dena familiko bazkaiaren izenean edo zagoza tragatu, ez? Nik uste hortan beti ez dela batasuna egoera ideala, eta hortan igual katalanek ze ondo asmatzen duten esaten, helburu komun hau daukagu, baina hontan ez gaude batea ados. Eta ez dugu helburu honen izenean gure beste izaerazko zeadianak kamuflatuko edo bigarren mailan utziko edo hipotekatuko edo uko egingo horri.